Andrea González eta Andoni Etxezarretak aurkezten dabe Sartadia. Hola! Kaixo! Metxagare berriz! Zemuz? Ondo, zemuz, Andrea, aste hau? Ni super ondo, si pentsa jatzu lehenengo eta lasek kritika jaso duzu. Joe, gisa da, inguruan bastante jendek esan doztala ikusi da bela, oso guai, gustau jakola. Argi dago, ondiokan lehenengo izan dela, eta pixkanaka jungo gala hobetzen, baina... Oin urrengoak, niri horrek... Nik uste temeti dana gora jumbia dela. Gisa da, nola izango da, bueno. Hori, jakin deizuen, jaga dagoela lehenengo atala ikusgai, goiena.eusen eta beste plataformetan. Así que zako eluzinua, ja, estrenau izana, onja bigarrenean, goia sakona, beste gai batzukin. Eta horretan sartu baino lehen, ningo pixka eta esteko errepasua. Zengo duzure estia, zein duzu este honetan. Behitu azteu, super ondo junda, izan da pixkatxo bat nerbixuekin bebai, azkenian, proiektu berri honekin hasiga, estrenua zetorren, noiz datorren. Ja, ni uste gonien egoketa. Izan da, nerviosismo pixkatekin, egisa da oingo hastiak oso lasaixak izaten nahi diala, alde batetik langabenagolako, eta beste alde batetik dauzkatelako beste 35.000 gauza itxeko, baina oso gustora egisa da azen izela berriro kirola itxen, esan beharra neukan, denbora asko noiarren korrika itxera jungabe eta berriro bueltau naiz. Gaur jun bidezen korrika itxera, baina azkenean grabatzera torriga eta ezin izan dut, baina oso gustora. Gustatzek asko korrika itxera jutia. Ke falso, ez que nire uste zuriz darreala. Benetan, ez atotzut, lasaitxasun hori, ez dakit, desahogatzeko momentua, naturakin, pixkatxo bat konektatzeko. Bizitza healthy. Bai. Baina gixoraten botzut azarotik noiarren eze behin gabe. Bueno, lasaini xa 26 urte. Kiba ez txikitan itxeran. Andrea, zuze moduz, uraztia ze moduz junda. Ondo, emozionauta gauze pilua indot. Osea, indot kirola, porque, claro, daukat helburu bat badakizuela zu, baina, bueno, ikusten zulien dako, nire helburua da korrika itxo gabe, osea, korrika itxen. Orduan, pues hori... Mitzat kilometro bat edo inbiako dugu, ez? Itxien esio xeuko kilometrua, itxia ondo. En plan, con buena cara, argazkixetan eta bidetan ondo agertzeko, hori da burua. No me eskondo. Bueno, zanbiarra goindala 2 urteko korrikan, Andrea eta Bixok lekuko eraman ginu, ala, ze emozio izan zan hori. Etarako urrengo gai baten etarako hori. Bai. Eta, indot, korrika kirola, egon naiz asko lenguzinekin, eta familixiakin, jo naiz ikustera xak kontzertua seminarixora. Eta ze moduz, jendeak esan zoztan bastante guai egon zala. Bai, niri pila guzton jaten, eta hau xakekuen dako mezu bat, gureko herrian, ezaguna zan, jaixetan frigo etorri zalako eta batzuk dia partaidiak bitaldeetan. Bai. Gainera bergarako bat zeuan. Bai, uxuela ziregi. Uxuela ziregi, Ureko gisa da. herriako baten aiztia, horrega itxekun ginen ikustera. Gero faldumen genuen, trago batzuk, eta gero zapatuan bukatu genuen karnabaletako mosorman zati bat. Ontsen galdetuko otzut pixkatorrena. Me encantan inauteritxak zuek, ezken lo bibo, hainbeste. Baina, esan beharra daukogu, Andrak igandean, kriston bixamonia eukize bala. Igande honetan, ez. Ez. Igandean, bakarri neman regliak. Baina zizu zapatuan urten zinan juergan. Zapatuan ez nintzen irte juergan. Bueno, orduan ez zinan zu, ez dakitzen txan orduan. Ez, ni zapatuan... Xaxauko bileran zin zeban kriston bixamoniakin. Zapatuan amabisetan, etxian neuan, like a princess, esatean bezala, ez. Like a princess. Neuan etxan bueno, Andrea, baina, zuk esan dozun bezala, aste honetan, inauterixa datoz. Lo que nos gusta buen sarau, bixoi, osea, nire pila gustatzen jatin jauterixak, mozorrotzia eta... Bai, uste dut dala nire urteko eventua. Osea, da como, nagoia pentsatzen urrengo urtera como zorruak, eta kuadrian... Osea, ja, urrengo urterako. Bai, kuadrian, osea, aurrekoan, izan eban, azaroan, osea, aurreko 2008 azaroan, izan eban, zuek mozorruak, hor da, basi pentsatzen, hola, lo deje caer, porque bestela beti goi esperando. Eta urtarriak 5, erregegonian, jarri nintzen, kuaderrian, baixan, eta zenotzen, mesez, gaur, eta arabi hau ja, gaixa. Porque estela, me ofusco ez. Hori gurekin, @txinparta kuadriak ez da gertatzen, ze beti, azkeneko momentura arte gare, hueltak ematen, zein. Ba, ezke gero asko da, nola ertetzen diamos, horrobiak, zebak giuzeko eta oso ezke zure proposamenak dia una mierda. Bueno, baina, nire otena jakitzia da, prest dauko zuen mozorrua? Bai. Jakin leike, edo ez dugu spoilerrekin bihar? A ver, jakin leike. Osea, bueno, ez dakit alan jakin, nik esan enbio, gero Riders, gugoiaz, tipo, da tematika. Casino, Las Vegas, años 60, 70... Ah, bueno! Ez dakit oso ondo ze urte dan edo ze epoka, baina, bueno... Vale, osea, Casino, Las Vegas, 60 markadan... Bai, niri jatasko gustatzen gaixa,
Bueno, nik ustot joku bastante ematen da bela, ez? Jokua bai, porque es que da hori ludopatia. A ver, mesedez. Orduan, nik segin dut, pues, kritika. Eta jumila naiz, de una señora de bien, como diru pilo batekin, diru falsua, evidentemente, bazarrian. Zure bizitzako kontrarixua, hori inbiozu, ez? Literal, tipo diru pila eta jarri biot, eski zuek hau, kontau biot, baina eski ikusin biozu emozorrua. Entzun. Inbiot, ruluak jarri, osea, tipo, imagina. Ruluak jarri, bai? Eta rulotan billetiak. Osea, rollo, soy una rica de verdad. baina, zuk imaginatzen duzu pertsona bat, kasino batera juten, billetia jarritxa rulotan. Ez, baina gustatzen gaixa, orduan indotere gara karri. Zegoten da kezin dirua. Pues mira, ni bai dauka dirua, y ya está. Orduan, da como pixka da performance de jutia, eta dirua sobratzen. Horratxik zatotu, nik ustot jokua mango zuela azkenian, pertsonaia desberdinak, pixkatxo bat, jendiakin interaktuatzeko bai mango zue bastante joku. Hori bai. Eta zu, zeren nasoiaz? Beitu guk inbia dugu tablau flamenko bat. Montau bia dugu. Kizu hemen arrasaten dagoela bai, flamenko, hombre, bai, baina kompainiat bezala, toki bat, juten diana Sevillanak eta holan dantza itxera, eta antolatzen da be gauza... Da un superpolitxa, Gisa nerpia gustatzen jatela mozorro hau, zero, nik dakitena da, Las Palmas. Txaluak ematen kaparraken bezala, eta poko mas. Nik ustot, gure baza hundixena izango dela, musikia jarri, fiskatxo bat performantzea egin, eta baina beste alde batetik, esan nahi notzun, ostiral honetan daukogula kriston gauza garrantzitsua Bergaran. Ez, gu daukogun bi mozorro. Segaitxik. Ostiral honetan, Bergarako frontoian, Bergarako musika bandak, orkestak, aritzeta bez batzak, Debako kulunka dantza taldiak, eta gero, Debatik etortzen dira, ja urtiak doiaz etortzen. Eta gero, herriko, aktore lanetan ibiltzen den jende desberdina bai, elkartzen ga, aratuzteetako kontzertua itxeko, eta kontzertu honek eukitzen dugu bizati. Lehengo azten da Bergarako bandia, jotzen da bela pieza desberdinak, zehazki 3 pieza joko ditugu aurten. Eta zu horzare? Bai, nik bandan jotzen dut. Eta gero ja dator, plater fuertia. Izaten dala, antzerki musikal, edo, estilo hortakoa. Eta bertan, urten, Alabasan izen aukiko dau antzerki honek, izango da, ipuñetako pertsonai desberdinen inguruko kontauko ditugu. Eta, horregongo naiz, antzerki xaitzen, bigarren urtez. Artista 360, mokatriz, le llamabas. Podcasta haitzen, trompia jotzen dut, Bergarako musika bandan, dano jakitzeko, eta antzerki xabe bai ingo dut. Eta motizare gogotxu. Kriston gogoakin. Gisa da dala kontzertu bat oso berezia izaten dana, nik ustot, banda, orkesta, Debako entzako bai, ez? Ez nagoin ziur, alaitzei galdetuko bat dala dantzarixen, koreografia eta holan, esango nana mabos bat urte edo igual, badoiaztela, bai, urte asko doiaz, Bergara gara etortzen, antzerki eta kontzertuan dan parte hartzera, eta kriston plazerra da, eukitzea lako dantzari batzuk, ikusiko dozu, ez dakit etorriko zan edo, ez? Ez que hori zamean eban, gulen jun izan, juten ginen, gaztioa ginean, baina gero gonda, hor kriston buma, eta beti gastatzen dira sarrerak, eta hori da, una mierda. Baina aurten, lortu indogu, eta orduan, jungo ga, xexeuko batzuk, asike. Eta, galdera batzuk. Zemos horren eixo dozu, ustiralekua edo zapatukoa, antzerkikua edo flamenkua, zein eixo dozu? Personalkin ikustot ostiralekoak joko asko mango da bela. Ez dut nahi ondiokan eze besatia, nahi dut zuek kontzertua ikustera jutia. Ando, eske, badaukanak zarrerak, badaukanak zarrerak ondo, baina eske... kontzertua bihar da, ostirala. Ja, ezin da berezi zarrera, baina nik ustot ondiokan igual sarreraren bat geratzen dala seminarixoa.eusen online erosteko, atzo dolan egon nintzen begiratzen, eta ondiokan baten bat geratzen zen. Eta bestela, goiena.eusen zuzenian ikusi alda bai kontzertua. Beraz, ez dago aitzakirik ez ikusteko biharko kontzertua. Vale, eta mozorretara buelta hauta. Zein da, sekula jantzi dozu mozorrik guaixen, nahi desan dozuna, hau da, lo más. Txoni.
Es que literal, pasa uneban hain ondo ala izan gehiago zure personalitatea. Txon eta Kaniz, oza, izan zen, kriston fantasia, gainera, kuadriako batek, holan, kotxia ekarri zeban kalera, ariznoa kalian, kapota zabaldu, musikia jarri a tope, dano genden papelian sartuta, eski izan zen, kriston showa, pasa uneban super ondo, eta gainera, hor dago beste gauza bat, askotan, gizonezkoei edo mutilei, gustatzen jau asko emakumez mozorrotzia. Eta orduan horrek joko asko maten dau. Hori igual beste gai baterako ematen dau, baina nik neot planteo galdera bat, bako ditzen kontzientzian edo geratzeko, hori ondo ikusten dozu emakumezkoak gizonez jaztia eta gizonezkoak emakumez, eta hori dana zehiritze daukazu horren inguruan. Ez que, kriston, osea, mozorruena berroetan gureko herrian egon da, nik uste dut beti, errespetuz jokatzen baldin badozu, ondo dagola, osea, etxik ez? Azkenian bizitza guztian inda gizonak emakumez jantzi edo emakumeak gizonez jantzi. Eta nik uste dut beti errespetua baldin bago atzian, ez dagoela inongo arazoik. Genero ustez hemen arazoa da, genero rolak dira. Hori bai, askotan hor arazoa da, estereotipotan edo genero rol horretan jausten gala, ez? Baina ala eta ez dut ikusten arazo larririk. Nik uste dut dala momentu bat, bakoitzak nahi da bena itxeko. Bai, nik mozorretara bueltatzen, eske daukat, galdera unera mi planteau jat, gure etxian beti bizizan dia karnavalak como a muerte, eta beti nera bakin izan dozko mozorroak. Orduan, azine tipo txikitatik revisatzen ze mozorro jantzi dozte de cualquier cosa, de muñeca tipo de porcelana, zuek, nire ustez hori izin da hain, osea, González Valle familia, por favor, gracias, por favor, gracias. Baina trauma bat dauko horregaitxik? Fotua ikusi nebanian, bai? Osea, que cosa más fea? Baina ez akordatzen horrena en sí. Hombre, bai, ez horregaitxik jantzi zozten. Gero besteak guzak gatena, pila bat izan zen, tipo, mi evento kanoniko txikitakua, zala, iruki xena, eta nintzen iruki bat, eta neuzkan hemen, bi klipekin beste bi irukixak, eski, graciosísimo, petuak inipiniko fotua. Eta gero, ja, heldu haua, Dorremiren magiako Dorremi, horrena mozorrotu zinaten? Ni bakarrik, mi persona, porque Raidersak ez zeben nahi, eta nik esanean egin zela jumbiar de algo que no sabía que era. A.K.A. 11. Dorremiren magia. Horrena junzien, tan hijo nintzen, Dorremitas. Eta ze kolore esan Dorremi? La rosa. Ez que nahiz akordatzen. Aiama, jarri ingo bintzan fotua, oza, neukan illa la rosa espindauta dana. Oza, esan, hain ondo inda. Oza, me encanta eta daukat gorde eta mozorro. Andrea, eta zuek adibidez, Tolosara jutekoak izaten zate karnavaletan, edo zein izaten da zuen plana normalian? Bailen juten ginen, baina esan, como, horemos kortzera. Oza, gero ya ez ginen jun, tipo, uniko lehenengo urtean nik ja lan geneban jutiana, porque eske esan, Tolosaraino jun Bilbotik, bueltau, azkenian bakarrik plan horretarak, oza, ese bala merezi... Egisa, kriston ambientia goten dala Tolosan, ez? Baina ni principios... Es que depende ese plan mota itxen dozun. Bergarakin nahikoa daukat. Hombre, nuto jodi, irtitzen maz austiraltalarun bat, suficiente. Baina austirala izaten da beti lasai xaua, eta gero ja zapatuak lagunekin kuadrillakin itxen dugu, baina parranda pixkatxo bat, geixau. Bai, bueno. Uste dut ja eman jaula errepaso bat. Bai, nik nahikoa indogula, ja. Karnavali, que emozion, zelako gogoa, epiniko barnazki bat, bixona. Ikusiko dugu azte buruan, ze moduz pasatzen dugu. Baina, bueno, momentuz, hor lagako, eta guazen pixkat, munduai errepaso bat itxera, edo bentsatik izartiai. Bai, aurrera. Baina, zer dinozu? Bueno, Andrea, gaur ekarri dutzuten albiztia da pixkatxo bat, azkenengo gunetan gertatzen ari dana Andaluzian, diala uholdiak, bai? Eta, hori, Andaluzian uholde larrixa jasatzen ari dira azkenengo gunetan, Marta eta Leonardo Borraskek eraginda, eta datutxo batzuk, bai? Vale, jarraitu bai jolen, zeinek koño jartzen dutza horako eguraldi fenomeno meteorologikoa izenak. Osea, que putada... Baina hori bai, doiaz aldatzen usteot da bat gizonezkoa bestia emakumezkoa, osea, aldatzen doiaz, eta ez dakito ondo zeren arabera itzen duten. Ez que nik neukan ulertuta, es que deskubritzen da bena, osea, es que ez dozu deskubritzen biene, punto, no? Bueno, ez dakit, nik beti daukat buruan Hurakan Katrina. Hori da izen bat, geratu jatena betirako. Beste borraskadanena ena izako datzen. Eta la olana, hori, ez dakit zan la ola. Bueno, da igual. La ola? Tsunami bat izango zan. Bueno, baina hori, nire jakin benetan bizei zeren arabera dozi bat jartzen jakoen. Osa, nik ezin jarri... Arroba baten batek baldin badaki, idatzi gure sare sozialetan, eta holan jakingo dugu. Osa, tipo, ezin jarri katillu izena. Ba ez. Nik ustot izaten diala pertsonen izenak beti. Que cruel. Bai. Bueno, ya está jarri. Bueno, gutxi gora bera jakitzeko, 11.000 pertsona baino geixau ebakoa bihar izan dituzte euren etxietatik, Andaluzia guztian ziar, Cádiz, Córdoba, Granada, Huelvan,
Guadalquivir ibaiak adibidez gainezkain dau puntu pila batetan, eta geratu dira, bazkenean, nekazalgune pila bat guztiz ureztatuta. Horrek ja eragingo dau, pues hemendik ez dakitzen bat urtetara, porque hori egongo da estudiauta, baina ja hor lurra ez izatea emankorra, porque hainbeste ur xurgatu da, egon bidala, desbordauta, eta, osea, nekazari pila bat egoten die olako eta eske batez be lekuetan. hor kalte gehienak izan dira hori nekazaritza gunietan Arloan, eta gero azpiegituetan, hau da errepidiak, zubixak eta olako kontuetan. Aurrekoan ez dakitze herri dan zehazki, baina esaten zan dala pues bueno, Espainiako euri gehixen ditzen da ben puntua. Bai, Grazalema, vale, apuntauta daukat. Vale, pues Grazaleman hainbeste euritzen badau, eske ezin dut siniztu azpiegiturak hola eukitzia. O sea, Ez, baina nigo naiz begiratzen, eta kontua da, berez hor egondia egun hauetan itxen konparazio bat dala Artikutza, vale? Hemen Euskal Herrixan, eta Grazalema. Bai. Eta dia, bi puntuak estatuan euri gehixen itxen dutenak, baina kontua da Grazaleman itxen da bela, igual ez da itxen egunero, baina itxen da benian botatzen dau kristona. Ja. Eta Artikutzan aldiz, igual, askoz bedenbora geixe hauian, igual egon alda hastiak, ez? Imagina, beurixa, baina kantidade, momentuan berdan kantidade gutxi haukin. Bale, baina ez dakit, ezki ala, eta bepintzatzen jat, evidentemente, leku guztietan, Euskal Herrixan askoz espiegitura bia dauzko, euri askoz geixo bitxen da belako hor baino. Baina, eske, balima da hori be, ezin dut siniztu, bueno, bai, eskaldo siniztu, porque gerta huin da, baina aurre ikusita egotia, bueno, lurralde guztietan ez, baina Gerraz Aleman adibidez, hori pasatzen bada... ikusi hemen jartzen dago, Gerraz Aleman, urtia hasi da, eta 35 egunetan, 2000 litro baino geixau egon dia. Ja, eske... Eta, eske, iruditzen jatala pasada bat, eta adibidez, Artikutzako batazbestekoa da 2600 litro urtian. Bale, beste inciso bat, eske, gauzak etorretzen gaburura eta boten bide txut, porque holako naiz. Artikutza, berez da Nafarroakoa. Ja, niko ez dut ulertzen oso ondo. Hau esplikau min berez Goizueta... Hau dana dakit, porque ernaik hartzen da turnu Artikutzako jaixetan. Eta orduan, jun izanga, dagoela perdido de la mano de Dios, baina da... Ni sekula naiz egon, Da, superpolitxa da, enanua, eta nik beti superrondo pasau izan dut, baina egitxa da, itxen da benean euri asko itxen da, bela. Eta, claro, ergaitxik da, hain berdea, hain politxa eta hori dana. Bale, baina dago, Nafarroan kokatuta, baina kudeatzen dau... Hori da, niri txokau doztana. Tipo, mugan dago lako, eta, bueno, supongo mugan dago, eskiz dakit oso ondo, baina hori konta ususten, Donostiako udala gestionatzen da bela, enaiz eta Nafarroako... Nik ikusi dutenez hori, mugan dago, eta berez Goizuetako... Lurretan izan, da Nafarra, baina berez Donostiako udala kudeatzen da, pues, supongo gertutatzuna gaitxik, edo jo que se, bali madakizua, bai kontau. Baina hori, gomendatzen dut eta Artikutzara jute ikustera. Nik, uoldiekin holan pixkatxo bat berbain da, nahi notzun galdetu gauza bat. Zuk imaginau, oin, kriston uoldia dagola, edo berdin da, beste edozein fenomeno atmosferiko dagola, eta esatu dut zuela, Andrea daukos 5 minutu, eta etxetik junin biasa. Ze hartzen dozu? Nera mainotan galderia eta nik daukat danan prest, mente pensante. Nik daukat kaja bat, nere... Osa, ja prest? Daukat prest. Ez leike. Bai. Eta de hecho, ziurtetzeko daukat YouTubeen bideo bat, oindala espaldi gone bana. Mitiko kit de emergencia. Kaja bat, tipo, nire recuerduekin, como gauza importantiak izan diana, edo, tipo, pues... Hau niotu gogora. Osa, adibidez, nire txikitako igeriketako bainu jantzitxea kompetitzekoa. Andrea, baina zetarako biozu hori. De recuerdo, porque ya, imagino, etxia destruidu ditzen dala. Pues ya ez daukazu gauza, rekartuko nan. Kaja hori, Vale, osa, ya prest daukozula kaja hori, baina kaja horretaz aparte, 5 minututan sege xabartuko zinuan. Bartuko nean, kamera kargadoriak eta ordenagailua, txamarra bat, eta losakua, edo losakua, poltza berua. Ez que ez que ni beti pentsatzo, ez que me encanta losakua. Momentu hortan jarri biasa, hain nervioso, ez? De repente dago hor, tok, ertzaintza, guardia zibila, esaten, 5 minutu daukozu. Ez que ez dakit, osa hartzen duzu kargadoria, ordenagailua, segu ordenagailua nintzen dugu lan pila bat, ez dakit, osa, karteria, dokumentuak, ez dakit, osa, etxeko dokumentuak edo zozerrolako... Baina etxeko dokumentuak hombre, imagina... Las escrituras de la casa. Las escrituras, igual gero esatotzu ez da la zuria etxia, eta zu en plan como... Nik hori zingo neban hartu, porque ez dakit, bueno, ez daukat propietadik nik, mi persona, baina ez dakit dundaren bezaz. Baina normalian, olako katastrofiak eta gertatzen dienean, beti dare
gauza xelebriak, edo beti gertatzen dira, Bai. olako gauza raruak. Eta Bai. adibidez, egon naiz irakurtzen 7000 herrixan, vale? Izenak, no puedo. Jarraitzu da bela, agentziak, turistak bialtzen herri horretara, herri hori zeuanean erdi inundauta. Como agentziak? Bai, O sea, tipo de itxuria danez, viajes. herri horretan dare, aitz inguruan eta, osea, aitz barruan eta holan etxiak eta Bai. egin da, eta ordan bada oso turistikoa toki hori. Vale, herrixa zeuan erdi inundauta, herri erdi zeuan itxita, Bai. eta agentziak, turismo agentziak jarraitzu dabe bialtzen Taiwaneko jendia, txinuak, A ver, pero es ez que- dak- Jende Zuri horrek- normal, eta ez, txarrena da, hori alkatia urten zala notizia baten esaten mesedez. Osea, ez bialdu jendia herrira, ezin da herrixan egon. Hombre, claro, o sea, baina hori da, o sea, da como dana pasau zanean, jendia jutia Valentziara, pues de turismo, o sea, es esa, motka, Neri hori laurden ejat gutxi, bape entreno etikoa itxen za, iruditzen, es que, ez? Osea, azkenian, joder, olako desgrazia baten aurrian, eta ondiokan agentzia bat egotia, claro, baina hori, nik ez duten ulertzen da hor, claro, tipo, eltza gatzu, mobilera, bueno, supongo, Bai. alerta de protección civil, edo ez dakit nola ditzen dan euskeraz, baina, bueno, eltza gatzula alerta bat. bai. Hori, osea, Espainia mailan, edo Espainiar estatuan, abiso bitxen da. Claro, baina eske imaginau, Eta, claro, baina agentzia horrek eukiko dau, como... Ni juten naizenean oporretan ez dakit Tailandiara, ez? Eta daukat igual, pentsauta, ez dakiz egunetan jomen naizela irla batera, vale, baina de repente kriston porque hurakana erabiltzen baldin duzu. badago eta zin baldin banaiz jun, Claro. edo arazo bat baldin badago, ba ez noia irla horretara, ez? A mí te digo, agentzien kulpia, eta juten dan jendiana. Baina gero dago, Ze ardura beste gutxi. notizia bat izan dala, erderaz irakurrikotzut, ¿vale? Vale. Denuncian a 4 jóvenes rescatados del agua en Huetortajar por saltarse el cordón policial. O sea, berez, zeuan, alerta bat esaten, etxetik ez zurten, ez hartu kotxeik, junzien, lau inkonstiente honek, kotxe hartu zeben, obviamente geratu zian, ataskauta, ez Claro. dakin nun, errekiak arrapausotzela, kotxera gainera igozian, junzan, Es que guardia motzak, zibila, motzak, ba, reskatatzera, denuntzia, claro, eta, baietz. pum, denuntzia. Ba, Osea, claro. jendea gaizki dago burutik. Bai, osea, ikusten da, baietz, baina eskiz dauko egun bihar, Huetorta jarreraino hau ikusteko. Zenbat Ez, naldiz ez, pasau da, osea. Euskal Herriko kostetan, olatu handixe gai txikigotia, tipo itxita, askotan malekoiak, pasiuak eta hola, eta beti Ja, eske hori be askotan gertau da. argazkixa eta aratzeko, ez da inbesterako, eta Bai, gero edo- jausten za itxasora. Edo turista hori jundala itxasertzera hor akantilau batera, Bai. argazki bat etaratzera selfie bat, eta Eta repente hilinda. jauzin dala. Osa, jendiak ez Bai, dauka buruik. Ez Osea, dakit. nik uste dut, da ala pixkat, osea, evidentemente, bueno, niri justo, ueldiekin ez, baina, olatuekin da como fascinazio bat, niot junik ustera. Baina gero, tipo, pentsaun bia da, otzian, eta esan, eske alain zirela, eta lail jende asko, eta, bueno, Bai. pues igual... A ber, eta gisa da, bazkenean, aldaketa klimatikoak inbe bai geroz, eta olako fenomeno geixau, eta askoz be, larrixauak bizitzen ari gala, ez? Ba, Bai. danakin gertauzan bezala Valentzian, bere momentuan Filomena horrekin, Ja, eske, Madrilen kristone eta ondala gutxi berriro, arrazoa ontzala. berriro elurra Madrilen taula. Eta, eske neri pentsatzegat, como pixkat, vale, evidentemente, aldaketa klimatikoan aurrian guk dauko esku hartzeik handixena. Bai. Evidentemente es jendiantzat ez da inevidentia, baina eragiteko gaitasuna edo benetako errotik aldatzeko hori kolektiboan izan bida, osea, individualki itzen Hombre. dugun ekintza guztiak super ongi torrexak dira, baina batek itxia baino, eta sortzik itxia askoz eraginkorragoa da. Bai, Orduan, pues, kontzientzia sozial hori bai Danen piztia, artean itxia, hemendik, bazkenian, ekologismo sustatzena, bai. eta, bueno, askotan kostatzen gaun arren, pues, zaiatzea aldaketa txiki horrek itxen. Bai. No? Guztiz ados, Andrea. Baina, bueno, gai hau pixkatxo bat albo batera lagako dugu, eta nik uste dut ja ordu aldu dala gaurko sartagaia aurkezteko, eta pixkatxo bat bertan sartzeko, Vale. así que aurrera kareta. Sartagaia. A ber, zuek, hasibiaga gaurko Gaurko saioa, gaixa. bueno, gaurko hori atala hau, hasibiou atxera begira. Uh! Haurtzarora, bueno, Vale. eske azkenian, haurtzaruan hasi ginen sortzen pues, gure gaur Bai, bai, eguneko gu, txikitatik. eta hau be, oin sortu dugu, orduan sartadian haurtzaroan garela esan Vale? genke. Osa, guazen ikustera gure txikitako pertsonak zelakoak zian. Gure txikitako mobidak, traumak eta mobidak, Bueno, importantia gauzko dira. batzuk, eh? Atzo, osea, igandetan eukitzen dugu xexoko bilera. Bai. Eta esaldi famosuena da, Klinesi Klinesi psikologos. psikologos.
Bai. Así que, bueno, klinis psikologos Bai, biharrian, gaur daukogu risas y- zataria. Gaur risas y daukogu recuerdos. zataria. Bai. Psikologoetan. Así que, bueno, sin más, ando, hola, pixkat. Bai, a En ver, términos generales, saiazu. nolakoa zinazu txikitan. No, kuan nintzen txikitan, bale. Te pega izatia super formala, en plan, Ba, munduan esango nean aurrian, baietz. eta gero izatia un cabrón. Ba, esango nean baiet, justo asmatu indozula. Por lo que sea. Nik ustot txikitan izan naizela oso mutil ona, formala, gero laselia hau pardaz, obviamente, mundu guztiak bezala. Nik orokorrian ustot nahiko formala eta mutil ona izan naizela, txikitan. Gero ja haunditzen jungan enean, baina urten da, deabrua. Ez, orokorrian nik ustot beti izan naizela pertsona bat nahiko edukazioa handixakin. Eta egixan ni, naizela pertsona ematen dau ezetz, baina lotzat izan naiz, gero ja konfiantzan asko soltatzen naiz, da ja hor naiz mariloka, baina bai. Zu, zelakoa izan za txikitan? Ni txikitan nintzen, bueno, es que es... Nere ustez repelente te pega. Andrea, bai. A ver, bai, baina ez nintzen modo listilla, porque nik ez nik isen gauzak, osea... Ez dakit. Bai, osea, ez nintzen, en plan, niñata. A ber, nik ez dakit, ez nago seguro nik zuri noiztik ezagutzen dotzuten. A ber, nire amak esaten ezagutu, dau... Bueno, nik uste txikita, osea, beti ezagutu izan ga. Bai, nire amak etatiak eduki dabe herriko frontoia. Orduan horren asko goten ginen. Bai. Eta orduan jende asko ezagutzen dabe. Eta por jende, pues ni hor neuan jolasten egun santu Egun guztia. guztia. Baina ni ustot, osea, nintzela bastante inocentia eta oso rollo, es que nera nahi asko engainatzen notan, tipo, sabia persuadir. Eta hori gaur egunera se ha trasladado a visión de negocio, esaten dut nik etxian. Bueno, ez da, holan, ez aldixa, baina, en plan, banik isen manipulatzen eran naia, itxeko nik nahi bana. Evidentemente gero, bere sarroa esan, eta... Osa, itzan duxa dia horrek, manipulatzen esan dozu. A ber, manipulatzen de rollo, ni jartzen dut maixa eta zuk jaso, porque banatu inbiada, zin maixa jartzen duzu nian... Alaba gaztiena gainera, baina maixa jartzen duzu neskia... nian, gauza gutxi hau jartzen dia, eta jasotzeko beti are mogollon. Zinean, la niña mimada pixkatxo bat igual. Ez. Ez, beti izan da nire anaia. Bai. Bai. Bueno, berak esango da kontrakua, baina nire aitan ani eta nire amana nire anaia. Ja, bai, osea, kontrara, izan da pixkatxo bat... Bai. Baina, bueno, holan, recuerdo handixena edo nik daukatena txikitakua, ba hori izan da frontoian egotia jolasten, ordu asko, eta nire amak eta tiak inventatze zeben alzebena, Kotxauak, oza, erak lan eta zuek hor obarixoak ikutzen. Ez, que nik neukan pinturen pote bat, mitiko gaietitena, pues bai. Hori utzik Eta pinturekin... jartzen zotzuen hor, eskina bat emon Andrea ez molesta, agur. Bai, gero, dauka recuerdo bat karnavaletan, claro, karnavalak ziren, perritx porritx eta marimo... Bueno, bai, urtero juten diala frontoira. Claro, eta, pues claro, nian neuan, etortzi zienetik, jute zien eraino. Eta... prestatzen edo, justo, tabernia goten zabalik, baina frontoia itxita. Eta, karo, niri unos buenos tacones me encantaban, plastiko eskuak. Bueno, balen, reformia baino lehen hau, zeuken eskaloi bat, eta ni, jende gutxi zeugan ez momentuz, ni hor nebilen. Jauzi nintzen, me meti un ostion barra erdixan, baina un ostion increíble, eta ez gero... Jarraitu nean, bizitzan, no? Pertxe eta berretxe nik egitza pasatzen ebala denbora asko espoloian. Osa, ni azkenian espoloikoa naiz, eta hor zeukagun kuadrilla azkenian ez, gura zuen lagunekin, umiak, eta eske pasatzen ginoan hainbeste denbora espoloian, hain ondo pasatzen ginoan, eta euskat hain lagun honak ondiokan, egarai horretatik, eta euskat kriston oroitzapen honak txikitakoak dia espoloian. Osa, holan, esaten malden bostazu, txikitako momentu bat, eske beti da espoloian. Ez, nik ustot lehen igual geixau, hauzuan ibiltzen ginala, eta hor azkenean elkartzen ginean, ez, adindez bernietako umiak, eta baina bai, osea, ze ondo pasatzen eban nik garai horretan. Eta ikastolan nolakoa zinen, ikastolan, eskolan? Nik, eskizatotzu, nik nahiko nahi izan naiz, ni nintzen, txikitan igualen naiz akoratzen nahin beste, bai izango dut igual, DBH, batxillergo epokan. Ni izan naiz, ikasle ona, nola baitz esateko, baina gero bai un cabron. Hau da, irakasliekin eta beti... Tizañero esaten dana. Bai, bastante. Eta gero, esan biharra daukat, pixkatxoat nagixa izan naizela ikasketekin bebai. Hau da, inoiz ez dut euki arazoik ikasten, osea, ikasketekin ez dut inoiz arazoik euki, baina beti izate zosten, pixkat geixo balzinuan nien. Eta igual ni konformatzen nintzen, ez, behitu nik honekin aldot, eta punto. Baina orokorrian ikusten nahiko... Nintzen de 5 puntos gracias, suspensos varios,
batez Hombre, ni suspensos varios, bebai batzutan, baina varios da varios. Osa, ni nintzen Team Recus. Osa, humanis, egisa gaten Team motzut Recus. inglesa, egaten oso ondo. Bez, neri hizkuntzak, ezkin neri los números... Eta matematika DBH-en fatal, de repente heldu nintzen batxillergora, eta Mira, izan zan, era listo. wow, de repente matematika ondo. Ez dakiz egertau zan hor. Ba, oso ondo, que guai, que suerte. Bai. Ni, pues, que numerotan, sabes contar? Eta, Andra, zutxik zinenean, zintzan zura metxado, zen aizinuan izati onditxa zinenean, artista fijo. Hau ez bete esaten, nire anaiak akabo utxen dozta. Esan. Nik esaten neban, Eneko entzun. bai, nausitxan nintzenien, izan behar nintzela, en este orden, pija, gótica, con una tetería y novia de Justin Bieber. Ba, ez tozu bat desein. Osa, ni pija, ni gótica, ni konteteria, ni novia de Justin pues Bieber. bai nintzen pixka repelente hori izateko, es que niko... Pajaros en la cabeza. Baina, holan, lanbide bezala edo ze imaginatzen zinuan edo ze gustatzen jatzen itxia. Teteria bat eukitzia. Es, gero ya nera me izan notzan que yo quería ser corrupta, porque Ver, nada se me mesedez, daba bien. Osa, de mal en peor, vamos. Sí. Eta zen naiz, bueno, hemen, eduki sortzaia. Bueno, sortzaia, vamos a dejarlo en sortzaia. Jo, ba, ni txikitan nahi neban izatia. Edo irakaslia, edo aktoria. Bai, irakaslia, Beti. eta aktoria, Beti izaten eban. bai. Bai? Osa, beti, tipo, nizamen aktoria Hollywooden ez dakiz. Hollywooden! Aquí me ves? Mucho donosti altzen basa. Barkatu, superkrola izan da, superkrola izan da. Osa, egisa gaur egun, bueno, gustatzegat aktuatzia, gustatzegat antzerkixatu lan itxia, baina gustatzegat geixau komunikazio arlua, ez? Geixau komunikatibo Txikitan egon arlo hori. zinen ikastolan, bastante ikastola zentrista dago, baina ikastolak eskaintzen zeban antzerki. Osa, antzerki tipo, eskolaz kanpoko hori. Ez. Ba, ni hor egon nintzen, Baitzen Gureko ebal herria guztia- antzerkixa, baina ez, ikastolatik ez. ba, zipek, gureko herriako zipek, eske, dauzka gordeita zinta horrek lo más. Antzerkixenak. Antzerkixenak, bai, baten izan nintzen ez ditxu zorion. Nik batzutan ikusi izan ditut, ikasturte amaierako jaialdixen bideoak Bai, eta que cringe, que Ai, ama, vergüenza. baina, que show, ze Bueno, onak metxuena dira. da, como, ai, politxak, bestetan da, Neri gustatzegaten pila bat. Pila bat horren Eta, guztia. bale, indugu berro ikastolean, eta hori dan, eta ikastolatik irtetzian, zein zan zure merienda favoritua? Ba, nik ustot Oin pila bat aldatuan merienden txorixua, asuntua. nik ustot txorixua. Bai. Txorixua jamon jorkakin. Bai, naiz izan hainbeste nosilla eta lan jatekoa. Ni Edo bez. txokolatia. Osa, gaixau, txorizua, saltxitxoi bat, hola nona. Bai. Neria, mantequilla mermeladakin. Mantequilla mermeladakin. Bocadillo Osea, de mantequilla con mermelada. azukarrakin jan izan dut, Ez. baina mermeladakin. Bai. Merienda bezala. Merienda bezala. Andrea, Gainera nintzen, kuku. super lentia jaten, baina super da, atzaldeko bestetan hasi bokadioa jaten, eta saspiretan ondi bokadioakin egone. Nino kankeston suertia, ze beti prestatzen zoztan neretiak meriendia, eta batzutan, ba, igual sobratzen zan tortilla patata, eta jartzen zan tortilla patata. Ni eta pa, lan que en plan, bueno! buah, osea, maitxe zaitxut. Aiama, hori da flipas. love language, totalmente love Eta language. neukan lagun bat, espoloikoa be bai, nik ustot, noizbait, albondigak jan izan dituala Meriendatzeko? meriendatzeko. Osea, A en ber, plan, baina- sobrau da albondigak, pues toma merienda Neri albondigak. hori, rollo, ez duzu bukatu leka patatak, nire amak inda dauka. Bai, afaltzeko, baina Afaltzeko, sí, meriendatzeko ez. claro, no, la bego, no, la bego. Bego, O sea, mesedez. andaba, nik uste duten nuiz baitzen ekarreta ostala eta perra frontoira. Sí, así como lo oyes. Bueno, eta ze pentsatzen duzu, claro, esan dugu, asko goten ginela gure usuan, Bai. baina eskolaz kanpoko ekintzak itxe zinuzen. Jo, ba, nik txeneban multi, mitiko, ba, eskenian ikastolatik urten eta bertan itxen ginoalako, eta gero, ba, musika. Claro, hola- Hori izan da hola salido mutikoa. nere pasinua, ez? Nola baitz esateko. Hasi nintzen, gainera zintzen pixkatxo bat berandu hau. Jode, baina jarraitzen duzu, Bai, tu. eta, ba, izango nean, 8-9 urtekin holan, hasiko nintzala, ba, musika ikasten, gero hasi nintzen trompa jotzen, segaitxik, ba, ez dut, beste egun baten igual kontauko dut zela bukatu nean trompa jotzen, ze ez da oso instrumentu ohikoa, eta Baina ba, egon hor, enbiada. musikaletan ibili nintzen bebai, koruan, bueno, gauza ezberdinetan, eta azkenean Ke bukatu nean, ba, fuerte. banda eta orkestan jotzen. Eta super Joder. gustora, oso ondo. Eta zuk, zeitzen zinuan, txon, ni badakitzuk itzen zinuala karate, osea, que te pega 0, Andrea, karate, ze momentutan ver. okurritu, zura naia gaitxik. Bai, evidentemente. Bai. A ver, kontua da, bueno, nire lehen izan duten bezala, ba, frontoian genenian, osea, esan, como, zeuzimian eban atzabaletan, ze bestela, ba Aspertu. guztia hor. Eta itxen eban, eguaretan inglesa. English. Me encantaba, juten nintzen super posik inglesera. Eta gero suspendu itzen zinuan ikastolan. Ez, A ber, guapa. ez neban suspenditzen eban mate, fizika eta cosas de números.
Bueno, inglesa itxen eban, gero juten nintzen, bebai, piztinara igeriketa itxen eban, baina rollo, kompetituta hola, eta, bueno, hau ez dakit ondo edo gaizki agon esatia, baina, oso nintzen. Baina, klaro, zebala ganeban, ezin zalako berbain. Ezin zalako berbain zela, urraspixan, obvio. Claro, Andrea. Ba hori, pues ni espartutxo nintzen. Osea, imagínate, ordu eta erdi, bakarrik, esaten, indotarik eta hau, urriengua, pues, ¿qué? No, nire buruak izan, pum, en plan, ezin. Ez que ez dakizen momentuetan bukatu zinuan igeriketan benetan. Ba, txikitatik, que Eta itxen eban, orduan, ere kuadriako haino hola ziregekin jun, bakoitzak karril baten, eta batera juten ginen ritmoan berroa itxeko. Eta evidentemente beti gen zigortuta. Eta hola, gure kuadriako bestia, kamalan kriston bronkia, porque bera jutizan entrenatzera eta gu, tukutuko. Orduan, lagain eban, porque ezin zan berbain. Eta hasi nintzen karaten, porque nera nahiak itxen zeban, baina ez karate de katas. Bueno, hori bai. Baina de kumite, ni nahi neban, jo. Ba, lesiona binintzen. Eta ja hortik aurrera ezin nian buita hau. Likidua belaunetik por pava, supongo. Bueno, argi dagona da, Andre gustatzen jakona dala, berba itxia. Bai, eta gero juten nintzen zumbara, como una señora. Baina gero lagain neban, eta... Baina nik beste meloi bat zabaldu nahi dut, eta dia gure haurtzaruan eta gaztaruan, ikusten ginu zen, marrazki bizitunak, telesaiak, osea, gaur egun ja ez dare olakoak. Vale, hortan sartu aurretik. Zuek, Patito Feo, World Tour. Ja, estan jarraitu. Ez dut ulertu, baina bueno. Gure generazioan. Txikitan, a ber, ze ikusten zinuan, osea, txikitan guazen zatera, 10 urtetara arte, bale? Osa, vale. Ni euskaten rekordoak dia Rugrats, ez dakitzuk ezagutu dozun edo ez. Bai, ez que, claro, nire ana eta lehen guzin esarra Rugrats zan fantasia bat, gero, Artz Txiki. Itxoen, Rugratzeko da Angelika. Obvio, bai. Vale, bai, ikusten eban. Artz Txiki. Bai, paitxal, onena. Osea, zala fantasia bat, gero, pinguinoa, hori bai zan, munduko onena, segeixau. Gero akordatzen nahi zeuala, marrazki bizitun batzuk ziala, Arthur, ziala, animali batzuk bezala oran, eskolara juten ziala, eta zuten. Bai, hori ikusten eban bai, baina ejatien, oin dago modan, como marrazki bizi, bueno, es que dia marrazki bizidunak izan gabe, porque dia como estimulo geixegiz daukenak, tipo, umiak esaturatzeko. Bai. Pues nire ustez Arthur da de ese type. Ba, niri pila gustatzen jaten. Eta gero mitikoak, ez, Doraemon, Shin-chan... Izeba etxina, hemen apuntauta dugu, Maite Kutxuna. Hori da gero datorrena, osea, ontsen dator ja. Vale, tipo pizkatxoa, claro, es que ni baino pizkatxoa gaztiagoa. Notatzen da. Osea, nik horrik ikusten ditxun, porque, claro, baina ja, ama urte bitxartian goiaz esatera gutxi gora bera. Vale, Maite Kutxuna... Zenbat ordu, porque orduak ziren, Anela Arrañagakin, telefonos berbetan, Maite Kutxuna ikusten ginen bitarten, komentatzeko. Zure pertsonaia gustokoena aldun asmatu, ez dakit. Bai. La tía... Izebatxi, la de las pelucas. Pelukak aldatzen zebana. Bai, totalmente mi personalidad. Osea, kapitulo bakoitzean, bueno, es que incluso estena bakoitzean agertzen zan ile desberdin batekin, kolore desberdin batekin. Bai, fantasia. Zan, tipo... Bere bizitzia zan plastidekor koloriak. Gero ze geixau. Serie horretan, ejatu pentsatzen pixkat creepy. Hombre, a ver, esan... Osea, tipo, juten da bere hilako amakin berba itxera gela batera todo de blanco. Osea, nire ustez sentitzen, baina hor... Neskatila bat geratzen dala amagabe, eramaten dutze eskola batera diala monjena, bere aitxa hartzen da beste tipa batekin, ez dakit, gauza rarua gertatzen zian, hor, baina, bueno. Gero, dauzkogu bi fenomeno, bat dala, fenomeno mundial bat, eta gero dator fenomeno euskalduna. Eta lehengo mundiala izan zan High School Musical. Osa, High School Musical izan zan Kriston Buma bere momentuan eske mundu guztiak ezagutzen dau nik uste gure adinekoak edo gure ingurukoak. Eta gero hor jendiak gorrota onbiosta, baina nire ustez la kopia barata da Camp Rock. Eske gorrotu. Nik hori ez neban ikusi. Ba, nire ustez da la kopia barata. Baina gero etorri zan la kopia euskalduna izan zala guazen. Bat bi iru lau guazen. Bere momentuan izan zala Kristona. Zuek, ez dut gizurra esaten, ikusi dutela guazen pelikulia eta telesail danak azkenengo hauken duta. Osea, os lo juro, da nakpek. Nik esan beharra daukat, guazen urten, bueno, guazen grabau biase benian, nik ez dakit eukiko neban, 11 urte, eta pertsona batek esan zuten, Andoni apunta zu. Eta nien plan, kristonotziakin,
Ez, Pena. osea, ez nintzen apuntau. Ni naizelako superarritmikia. Eta ni bai akordatzen naiz, estreinaldixa, bergaran momentu hortan ez oan zineik, bueno, gaur egun bez, zine bat, como tal, eta Zabalotegi aretuan ematen zeben zineak. Eta akordatzen naiz, pelikulia ikusten hor, jende pila bat, izan zala. Eta gainera, oindala gutxi guk, xaxauko bilera, bueno, kongresuan, rekreau ginuan, estena bat, Jarrin bio, bai. Gure sarietan lagako dutzuego ikusteko. Gero, pero gure teknikoa irakuitzeko jau, porque zean berizera risa. Eta gaur egun ja egisa esaten botzut ez dut jarraitxo asko guazen. Aldugu komentau Iban Garzia agertzen dala guazeneko atal baten? Iban Garzia? Bai, Iban Garzia manifestau zen ibadakit ikusitzen duzula sartzea. Baina guazen sarrian edo guazen berrixian? Ez, oindala ez dakit, irutelesa edo, pero aparece que yo lo vi. Vale, eta... Ikusi beharra daukatori, Iban. Hemen apuntauta dago ikusi dut, eta eskerrik asko. Esan. Amo Zoui 101. Zoui 101 zan bai, beste fantasia bat. Me encantaba, osea... Larun batetan botatzen zeben. Telefono horrek, larun la bat, PCA... goize huerdixa, la PCA zeukena. Ezuek. Bai. Nik amesten eman, unira jutiakin, olako kampus batera juteko. Eta gero, ez da nire palo. Eta gero, horita gero torri zan, Las Sirenas. Osea, H2O. Bai, Las Sirenas de Mako, jola, ez tengo gula. Bueno, baina esker desberdina da, Ze, lehenengo zeuan H2O, eta gero berandua hau etara zeben Las Sirenas de Mako. Bueno, ez dakit. Ez que, claro, hemen ikusten da, osea, guk etxian ez eukagun Disney Plus. Neretiak bai. Bueno, nire ez. Batzu pobrea gina. Azte bat tian etxian, azte bat gure etxian, bazkaltzeko, porque batak eta bestiak palan ebia zemen. Eta orduan, tian etxian gendenian, ikusten ginen, pues, honek, Zoui 101, Zoui 101 ematen zan tele normalian. Bai, hori... Baina, tipo, ikusten eman pila bat, Brandy Mr. Whiskers. Ai. Serie bat, osea, tipo, la... Bai, horrek marrazki bizidunak zian, ez? Bai, como la, marrazki bizun espainolak, asko amerikanuak ziela, suposatzen dut. Bai. Eta gero etxian gendenian, bakarri zeren euskaldunak, orduan, hori ikusten neban. Eta ikusten ginen baitxa, nola, gure familixan, frontean itxen zan lan, paiasuan ikuskiezunak. Eta bentator, paiasuenak, klaro. Ni jaio nintzen egunian, emanaldixa zeuan. Positas. Zan zapatua. Eta neretian eguna esan bebai, porque egun berekuaga. Eta zeuan, perritxeta porrotxen ikuskizuna. Ba, eske perritxeta porrotx... Orduan, nire amazuan ospitxalian. Eta norbaitxek miazen lan, bueno, ez dakiz egin egon zan lanian. Baina, total, nire jaio nintzela, perritxeta porrotxen ikuskizun bat emate zeuan bitartian, eta aipatu inzozten, ai, akoratzen ez Kintxo Barrilete... Me encanta! Nere taldian ere buruakin, deitzen da Kintxo Barrilete. Ez que... Pia... Osa, ferriki máxima. Txikitan, hori, azkenean perritxeta porrotx, txirrimirta txiribiton bebai... Osea, ez zian kriston referentiak. Pirritx porrotx eta marimototx, edo pirritx porrotx eta nola da bestia? Ez, hasieran zian, takolo pirritx eta porrotx. Gero ja, takolo junin zan, gero zian pirritx eta porrotx, eta sartu zan marimo. Ni marimo, es que me encanta. Claro, es que ni naiz geixau epoka takolo pirritx eta porrotx. Claro, nik hori bizizan dut, porque me tocaba argotia, baina ni naiz pirritx porrotx eta marimototxena. Baina gero, beste gauzat ez duguna komentau, Andrea, da Betizu. Betizu kluba. Osea, Betizu eta Betizu kluba. Jofek eta dana aipatzen daukantu baten. Da, kriston fantasia... Zeukazu Betizu txartela? Hombre, Betizu txartela, atzaldero ganden ikusten Betizu, horrekin batera torrezan egin kantu... Bai, eta Zala karaoke lehiaketa bat... Superbat eukizinon. Superbat, baina Superbat zuk ezagutu dozu? Ez, baina iratire entzugat. Nik neukan txartela, Superbatekoa. Baina kaukiko neban 3 urte. Que fuerte. Bai. Osa, baina gu Betizukin jaioga. Unibertsolariak, Nerea alias, osea, Nerea alias egunen baten etorri gurekin mesedez. Eta oker, txakurra, nera nahi ajunzan. Bai. Parte hartzera. Zuek, paiasuena berretan gabizela nahi dut promo pixkatien. Bai. Kartzela zaharreko ziniana, zinia dago aste hartetan sortziretan, eta jabetuntako tematikia dia paiasuak. Osa, paiasuen pelikulak. Bai, azkena da It. Baina, bueno, ni ez nahiz jongo, porque beldurra mateo esta. Andrea, venga, animau eta junik ustera. Ez. Aste honetakua izan da jolas ez dakize tortoleika gertzen da. Baina itxoin, ze pelikula ikusi bidezue It? Berrixena edo zarrena? Nik ez dut ikusi behar. Zadiez, berrixena niak horatzen ez jungi, alazenera ikustera estrenau zebenian, eta zero bildurre. Ez que ni beldurra pasatzera, gaizki pasatzera ez noia pelikulat ikustera, punto, horraino. Bueno. Vale, guazen urrengo, atalonen barruan, urrengo estatixakin, dala gaur egungo ume edo gaztian bizitzia, hemen. Osa, guazen kritikatzera, vamos. Guazen kritikatzera gustatzen jaula pila bat. Zuek, jolasak, osa, lehenko jolasak aldu india. Total. Azteko, danuako gulako mobil bat, tablet bat, edo
zehozte, Osa, esango ginoan jolas tradizionalak soka saltua, gomia, patinetan galtzen doia ebiltzia. zela. Osa, nik lehen esan dutzutena, Westpoloian elkartzen ginen, eta Bote. egunero genden jolasten gauza ezberdinetan, eta ez ginen sekula aspertzen, ez? Eta Osea, aspertzen basa ikasten duzu aspertzen. A ber, da supererreza hau izatia, pero umia ginen seguro ginela unos petardos. Eta gaur egun, ez dakit ikusten txuzu umiak mobilakin. Osa, geratzea mobilakin egoteko. Jolasten, baitzen du askotan, osea, eta gaizto. bai, eta nik beti esaten dut, azkenean dauko kriston menpekotasuna gaur egun teknologia digitalei, Bai. eta guan lehenguak, eta askotan igual guare kritikatzen eta gari esaten, umiak erabiltzen dutela, guanian lehenguak, ganenean egon guztia pantalla baten aurrean. Edo garenak, esaten, eske umiak egon guztia dare mobilakin, eta zuzare mobilakin. Baina, bai, tio, asko galdu da, eta, bueno, Inbiadala Bixoke askotan, asko ibili izan baudalekutan, umiekin eta Bai. askotan, ez dakit, osea, edozein jolas asaltzen da, baina ez tozu ezagutzen hau, eta ez da ezagutzen. Ja. Eta esatozu, galdu da igual pixkatxo bat hori, ez? Bihurtu da geixau digitalera dana. Zein da zure txikiteko jolas favoritua? Niri ezin dudari gabe balukoia. Balukoia, jo, Bai. ni nintzen geixau poliziakakos, Ez que, claro, ni itxo nintzen korrika, bai, zela miran korrika. kamuflaje, osa, olako, geixau, olako jolas Ja, aktiboak. korrika aktibo hauak, bai. Eta askoz lehen be aipatu geixau. dozula espoloikuekin eta harreman oso politxa dauko zula ondio, jatzu pentsatzen harremanak asko ostu diela, edo asko aldatu diela, osa, harremana eukitzeko modua, evidentemente, denbora, zinbat esatu duten, evidentemente, que pesada. Bai. Aldatu indiela zure bizitzan ziar. Nere bizitzan, jendiakin, Bai, hombre, nik ustot bai, egisa, bai, igual lehen... nik ustot adin kontua dala be, bai, ez? Igual txikixauak ginean, geixau ibiltzen ginean jendiakin personan, harremana estuagoa igual zan, eta denboriakin, bakoitza doia bere bizitzia sortzen be bai, ez? Eta azkenian ibilbide horretan ikustot, igual harreman batzuk osten doia astela. nik uste hori bai dala, porque lehen dan etxen zan, oza, irtetzen zinen ikastolatik, eta kalian geratzen zinen, Bai. beti zen den kalian, eta oin da, ezin dut, porque daukat, oza, da como, ez dakita, bueno, bai, individuala hua da dana. Bai, Eta zagonean baiet. Oza, soiaz inglesera zu, eta daukazu askotan klase personalak, Bai, bakoitza doia musikara pixkatxo bat igual daukazu zure bere- instrumentuakin, ez dakit. Que bueno, supongo dana Bai, izango eta dala. adibidez, mobilekin bertan gendela, nik Bai. ekarri dut hau, vale? Dala, nik uste eukine ban igual lehenengo mobila, edo igual nire aitxana dolan zan eta gero manzostan. Me encanta. Osea, hemendik ona, zenbat evoluzionau da ben, Ja, ez? bai. Eta oin nik planteatzen dutena da, gaur egungo gazte baten eskuetan olako mobil bat, arriskutsua dala uste dozu edo ez? Hombre, hemen dago el dilema, ez? Oin Espainiar estatuan inposatu ez, aplikau nahi dan legia 16 urtetik berakuek ez eukitzia sare sozialetan perfilak, pues bueno, hor eztabaida edo iritzi desberdinak daren, nik uste dut, oza, ni lege horren aldekua naiz, uste dutelako adimatetik beraz daukazulako kontzientzia bat, sare sozial horrek modu egoki baten erabiltzeko. Bai, kudeatzeko. Bai, hor, guraso asko kontragertu dira, segaitxik esan viajatuzuk nire semia izegin. Bueno, evidentemente, evidentemente. Hombre, nik uste hor bia dana dala, eskuntza digital bat sortzia, eta eskuntza digital hori edatzia estatu guztian, gazte eta aurronen bai, eta alatabe, eskuntza digital horrek ez dabela bermatuko, ez diela egongo ciberbullying, ciberakoso, eta... Eta azkenian, bizitzak, teknologiak, eta dana garatzen doia, aurrera itxen doia, eta azkenian, egitxa da, gaur egun mugikor honek askoz be, aurrera pausu eta bantaia asko kartzen dozkula, beste zentzu batzutan, kalte itxen da bezala. Claro, jakin bezuna da erabiltzen, porque ondo erabiltzen badozu, ematen dutzu aukera pila bat, ikasteko, desikasteko, eta trebatzeko be bai, eta nik uste dut, ez dala ekendu bihar, baina bedala mugatu eta erakutzi nola erabili. Ne ustez hori da klabia. Eta gero ne ustez bai, zuk esan zuna, 16 urte, guk, 13-14 urtetara arte zeukagun mugikorrik, eta zeukagunak zian olakuak, deitzeko, eta bestela itxen ginen etxetik deitxu. Hombre, zuk eta danok. Claro, eta da,
Eta gaur egun jarraitzen dutela itxen bai, eta gaizki dago, bueno, bai eta ez, osea, bi aldiak dare, Bai. Ez da legala, baina, bueno, danok nahi dugu azkenian askotan basarian presentzia hori ukitzia, eta... Bai, gero pentsatzen gat, askotan, inkluso gurasuen kulpia dala, bueno, gurasuak edo ezitzaileen kulpia dala, baskaltzen darenian, edo aspertu dago, eta zuzare trago bat hartzen lagunekin, eta mobila emate jatzu. Osa, nik hori ezin dut. Igual lagame jatzun biai aspertzen, eta aspertuta balin badago, jarri ezo zurekin maixan, eta berakin jolastu. Jatetxe batera noianian, eta ikusten dutenian, ondoko maixan, de repente, familia bat, eta gurasuak umiai mobila jartzen hor, edo tableta jartzen hor, umia isilik egoteko, edo geldik egoteko, edo baskaltzeko, da, mesedez, osea, ez, ze garea itxen gure bizitziakin. Ingo dut galdera bat, eta bakoitzak erantzuteko bere buruai. Zuk uste dozu gurasuek paso biako zela, kontrol edo azterketa bat, ia umiak euki alditxuen jakiteko. Erantzuna da, bai. Osea, psikotekniko bat egon biako zan, guraso izateko. Ezin dut psikotekniko. Eta igual nik ez dut pasatzen, Baina Ja. psikotekniko bat egon biako zan. Eske, jendia dago oso kuku, eta azkenian, dauko oso zure kargura, pertsona beste bizitza baten pertsona. Jode, eske, ez da... Osea, beste bizitza baten pertsona. Beste pertsona baten bizitzia, Andrea. Zelan garin. Bai, nik ustot ja desbariatzen hasi gala pixkatxo bat, Bai, pila gustatzen jatik gai hau, Osea, bai, nik daukat nik nire ustot gai honek infantzia... eman aldozkula askorako. Bai, nire daukat nire infantzia, como... Osea, nire nintzen super soriontxu. Eta egitxa da nire etxian... Osea, igual da nire amaulako dalako, baina pila bat eskulan itxen gino zen. Ja. Osea, que ikusten duzu gaur egun, eta bai, puta mierda. Bai, a ber, nik ustot, indogula berba bai, gauza o politxe edo gauza ondanena, eta bizitzan mendanetik jasan izan dugu, osan dut esatia, nik eukidot nire gora bera asko, eta ez dia izan gauzak errezak, baina, bueno, nik ustot azkenian, baldin bauko zula familia bat, edo ingurune bat, bai familia, gurasuak, lagunak, edo inkluso eskolako jendia, irakasleak eta abar, laguntzen dutzuenak eta apoiatzen dutzuenak, da naurrera doiala. Eta hemen, osea, nahi dut ime bai pixkat, apologia humien alde, osea, humien sentimenduak entzun bia dia, eta balida humbia dia, osea, hume bat dalako ez da gutxio balio bere sentimendua. Bai, eta askotan igual ez dugu entzuten. Bai, eta igual ez daki bere sentimendua, osea, ez daki azaleratzen. Hori da, ez daki identifikatzen sentitzen da bena, hitzekin. Eta da super zilegi, pues txika, maiozu kuadernoat pintatzeko ez dakit. Hor da joku bat superrona, bueno, ez tozko patrozinatzen, baina emotio deitzen da, eta emotio, eta hizkuntza desberdinetan jolastu leike. Eta dauzka, pues, adeinan arabera, sentimendu kopuru bat, eta etaratzen duzu sentimendua, eta kontatzeko modua, edo ekintza bat. Eta igual izan bihorzu, pues, noi sentidu zuan loitxatuta, edo enbiozu mimika, jo que se gozia daukasunian, pues, hola. Eta dago superguai, nik erregalan nuetzen lehen guzinei. Baina ezkenian da... Zarela pixkatxo bat jolastiana berbetan, nik ustot, garela super gustora gai honen inguruan berbetan, baina pixkatxo bat aurrera enbiako dugu eta jolasteko ordua heldu da, ez? Bai, venga, guazen jolastea. Venga, guazen. Erronkadia. Bueno, gaurko jokua izango da, hitzak eta janarixa batera, nahasketatxo bat ingo dugu ez, lotzia ez. Gauzia, ekarri ditut 3 gauza probatzeko, bale? Lehengoa da, edari bat, aloe bera aukana, nik sekulaz dut probau edaririk aloe berakin. Beste bat da, patata batzuk, azeitunen aliñoakin, eta zelandrai azeitunak pilat gustatzen jakon. Hau ikusita, eske... Eta bestia dia, motxi batzuk gazta tarta zaporiak. Vale, motxi hitze jatzu pentsatzen superbarregarri isa. Gustatzen jat pila bat. Importante izatea, ez eskuela patrozinatzen, norbaitek nahi bagaitxu patrozinau, entzuteko personari. Bueno, bakizu gaurko jokoa zela izango da. Bai, ez kontau. Izango da hitzkate bat, bale, orduan, ni hasiko naiz hitz bat esaten, eta adibidez, esaten baldin badot, zapatua, bukatzen da akin, bazuk esan bezu beste hitz bat, akin hasten dana. Eta holan, junbiaga, tartekatzen, bale? 5 segundo daukogu erantzuteko, hau da, geratzen dana blokeauta, galduitzen dau, esaten da bena gaizki galduitzen dau, eta pertsona horrek hartu biako dugu hemengo gauzat, eta probauen biako dugu. Vale. Baina, egongo dia 3 ronda, eta behin gauzat probauta, ezin dozu. Vale, ados. Orduan, lehenengo rondia izango da izenekin, bale? Hemen aukeratzeko mango dutzut. Nahozu, mutilen izenak edo nesken izenekin. Ableo, izenak.
Izenak Izenak. eske alga gonon 5 ordu hemen, Da igual, bai, izenak. Izenak, Bai. vale, euskeraz izan biadi izenak, vale? Venga, Prest, ez. bat, bila, Andrea, Aroa, Andoni. Iker. Era, no, jajan, probau. Geratu nahi zolan, errekin. Ni probau biot motxixak. Venga. Vale. Iker, errekin, ze izen. Neri torri okurritzen Raquel, jatu baina euskeraz. Raquel. Claro, eske roman esan bianean, baina roman ez da euskeraz. Errekin. Aia maz, dia super txikixak. Baina, Timo, dauke. Bixo probau biou, naizetan igaldu bixo probau biou. Dauke kolore bat de Hartu. kadukau. Motxi, gaztatartakin. Ai, Bat. zeu zainoan, me encanta. Super ondo zaintzen dau. Bat, bita inu. Ez Testuria dauka- gustatzen. Ez dauka gaztatarta zaporia. Dauka, usaino bia zaporia baino. Bai, ondo zaintzen dau, baina zaporez ez dago zona. Andrea, bigarren kategoria, Ah, edo ui, bigarren ronda. Dia, Vale. animalixak. Ez dazkiz animalixak. Vale. Zela ez. Vale, animalia askotan itzen dugu, tipo como txerria, edo, oza, Txerri. gehitze jau Bai. orduan. Txerri. Vale, oingoan zoazten za. Bat, saldixa, saldi. Zaldi, izurde, Erle, elefante, rinoceronte. Ando, ez que ez dau balio horrek. berak ikarri hau joko eta bera hau galtzen. Erlea. Erle da, hori izan dut nik. Erlea ez tozu esan. Esan dut erle. Errinoceronte esan dozu. Esan dut erle Vale, eta probau gero zuk dugu elefante aloe eta nik vera- rinoceronte. Aloe beran edari hau, Nun dago el bar, Peru zaka el bar. iruditza jatela edala super randoma Ah. aloe vera baten. Ando, que probauta dauko, YouTubeko bideo baten, eske. Aloe berana ez, Dauko probauta olako gelatina daukan bat, baina... Bakar zen tragua manjatzu. Eske... Se me está complicando. Ona dago zuek, ona dago. Dauka, usaina, Azukarra dauka bebida eta energetika. ez dakit. Zindot galdu hirugarren rondia, bestela, jendiak esan behar dau. Flash de manzana. Superrona Flash de dago, manzana, osea, hostia, dago superona, aloe vera, hori bai dauka gelatina talan barruan, eta pixkatxe bat horrek ematen dugu, baina tipo, bueno. juergan irtez ezinean eta edari Bai. xegoetatzen jautu nian gominolak. Eta azkenengo rondia, nire proposamena da herrialdiak. Ez, meniago, nik ez Baina dazkit aldia izan herrixak, aldia izan, ez dakit, lanbidia, janarixak. Nire ustez, tipo jantzixak. Ez, jantzixak ez. Ai, ando, ez que bestela nahi Herrialdiak edo herrixak. Aldoguin menajiakin. Menajiak baina zezentzutan. Ba, tipo platera. Hala, jarraitu. Artasiak, de cocina. Ez, oza, menajiak jau gustatzen nahi dugu, herrialdeak edo herrixak aukeratu. Lanbideak. Lanbidiak, vale. Lanbideak. Bani azten naiz dentista. Arkitektua. Artzaina, Artzain aldotin, enekin. artzain. Vale. Negozio gizona. A ber, horrek ez da balio, jatera, gainera azeitunena. Vale, ez da mierda dago aurreko. Atala grabo genunian, jungien dena Andrea, eske batera. ezin da edo zer gauza, ezin da esan hemen. Ando galdu oso birronda, tío, no me jodas. Usaintzen dagoa, binagria bezala. Zesate oso, goxua dago. Darela superonak. Dia mitiko Andaluzian eta hola Bai. trago hartzera zuia zenia jartzotzuenak. Bai, tipo aliñauta holan, Dare setxarra nahi zen superonak. ni jokuetan benetan, gero jendiak esango da, hau. Tipo hau nondik urten da. Joko guai egon da. Gustatu jat. Bai, ba, Ba, ze bez, honekin ematen dut hau agurra gaurko atala, ez? bai, gaur Bueno, toko gonbidatuik, ez daukogu galderak txeko aukera. Bueno, bai daukogu, ez? Ez, Ez. ja, por la hora. Ez. Bueno, Peru hori moztu. Ematen dut hau agurra... Vale. Ematen dut hau ja agurra gaurko atala, indogu berroa pila bat, luzen junda. Gaixo igual. Bueno, norbaiteko alema dauka ekarpenak edo nahi behar kontau bere txikitako anekdotaren bat. Pues gare superprestentzuteko, gure sare sozialetan. Eta... Eta ba, laizter egongo gamen berriro zuekin. Bai, eta horrengoan espero dugu gonbidatu batekin. Espero gu Así que hurrengorako bitartian, lanagotia prest. Eta jarraitzu zoriontsu gure izan, sare jarraitu sozialetan. @sartadia. Eta agur zuek. Hurrengor arte!